Lortu nahi dugun helburua ezaguna da. Enplegu gehiago eta hobea. Langabezia 10%tik behera jaistea eta 20.000 gazteei lehen lan aukera eskaintzea. Hau da gure nahia eta helburua, hau da gure ilusioa. Helburu hau betetzeko eredu bat dugu. Ekonomia suspertu eta enplegu berriak sustatu, biak ala biak. Aurrekontu bat hitzartu dugu. 4 urte hauetan 8.500 milioi euro inbertituko ditugu. Ardatz estrategikoak aurkeztuko ditugu, aukeratu ditugun heinean. Industria, inbertsio produktiboa, berrikuntza eta nazioartekotzea. Gaur egun garrantzitsua dela esan dut. Gaur aurkeztu nahi dudalako gazteekiko konpromisoa. Arazoak ezagutzen ditugu, zailtasunak ere bai. Gaur gazteen konfiantza eskatu nahi dut. Lan berriak agindu ditugu eta konpromiso hori beteko dugu. 20.000 lehen lan aukerak agindu ditugu eta konpromiso hori beteko dugu. Konfiantza eskatzen dut, hitza ematen dut.